Atxaldeon, eta eskerrik asko gaur kontara etortzeagatik, eta, denborarekin eta beste egin beharrez, lotxa aspaldi galdu nuen, eta ausartuko naiz, horratxean urruti, ikusten zaitxuan hoiei, gonbite eitia, eta gure gana hurbiltzeko, bintzat, zuek ez dagi, baina gustorago egongo gara, seguruenik, hurbiltasun horrek hitz egiteko errestasun handia ematen duta. Nere burua eta nere maikideen aurkezpena egin aurretik lau fetxa botako ditut. Eta bide batez, baliatuko naiz euren sarrera egiteko. 1962, Juan Ramadariaga, Begoñan jaiotakoa. 1962, Berrobin, Ramon Olasagasti. Mila 1982an, Everesten, ipar ekialdeko ertzan, Peter Tasker eta Joe Tasker eta Peter Borman desagertu ziren. Eta 1982an, Maria Coffey, bere garaian Joe Taskerren neskalaguna zana, mendiaren atxaparrak liburua idatzi zuen. Honek beta emango digu, bai Juanrak, bai Ramonek idatzitakoari buruz mintzatzeko. Maria Coffey, Britaniar idazlea da, esan dudan bezala Joe Tasker Britaniar mendizale haundiaren neskalaguna izandakoa, eta berak iaz Bilbao Mendi Film Festivalean epaimaikide bezala parte hartu zuen, eta izan genuen solasaldi horietako baten halako historiatxo bat bota zigun. Beti hitz egiten da, mendian hiltzen direnak, gustatzen zaiona egiten duten bitartean hiltzen direla. Nik uste dut hori
nire kasuan behintzat, esan nire gustokoa izango. Nik oso gustora hilko nintzateke hemendik urte batzutara, nire etxeko oian esnatu barik eta inorri gerra eman barik. Edozein kasutan, Maria Koffeik, 70. hamarkada haundia esango nukenik, Britainiarren artean, eta oroar mendizaletasunaren munduan hamarkada oso potentia haundiena ez basan, aukere esan zuen Britaniako eskalatzaile eta mendizale haundienekin bizitzeko. Berak esaten zuen, aro bat bizi izan zuela, festarik festa, eta hasi zala ikusten egun batetik bestera nola festa horietan ezagutzen zituen guztiak banan hiltzen ari zirela. Eta llegatu zen momentu bat, non horrekin ezin izan zuen. Bere laguna hil zanean, onaino esan zuen, eta desagertu izan mendiko giro horretatik, eta handik urte, hau da, 10 urtetara liburu hau idatzi zuen. Oso gomendagarria, euskeraz espaldin badaukagu ere gaztelaniaz desnibelek publikatutako liburu bada, eta aukeran irakurri, oso gomendagarria. Eta giro hortan, euren artean, kuadria haien artean, nola baiteko euren burua babesteko eta justifikatzeko balkar esaten zuten, ez gara horren beste hiltzen mendian, jende asko hil egiten da egunero kotxe hartuta eta lanera doala. Eta Mariak azkenian esan zion, bai, zenbat lagun min hil egin zaizkizue mendian eta zenbat kotxe istripuan, isiltasuna eta kitxo. Eta hori galdera hori, egin genezaken guztion artean, batez ere mendia praktikatzen ditugunen artean. Adinagatik, nire burua aurkeztuko dut, zaharra naizelako, eta ez beste arrozengatik, Javi Baraia zaharra nauzue, eta nire burua kokatzeko esango dizuet, Bilbao Mendi Film Festivalaren zuzendaria naizela, sortzailetako bat, eta horrek beta handia ematen digula, ez dakit literatura, baina bai mendiko historia asko ezagutzeko. Festivalen hasi aurretik, nik uste baiet, festivalen hasi aurretik, Juan Ramadariaga, mailan erdikoa esango dugu, adinari dagokionez, elkar ezagutzen genuen, eta nik aurkeztu nuke mendizale berezi bat bezala. Zergatik, idazlea dalako, eta ez direlako gure artean behintzat, bi faseta horiek uztartzen dituenak. Bai, mendia, nik esango nuke, goi mailan, gutxienez, goian praktikatzen du, eta goian praktikatzen dauena beti goi maila erakutsi behar du altura horietan ibiltzeko. Filologoa da, Nontxeberrin lan egiten du, eta solasaldiaren zehar berak deskubrituko ditu beste gaitasun batzuk. Ramon, aspaldi ezaguna, eta batez ere kazetaritzaren inguruan egindako jardurengatik. Eta urte morduak elkarren berri izan barik, azkenengo urtetan harremana sendotu egin da, bai, nik esango nuke sendotu edo behintzat gertuago bizi gara, Mendi Festivalean erakusten ditugun pelikulen askoren itzultzailea dalako eta euskeraz prestatzen dituelako. Nik esango nuke festivala goi maila baduela, baina goi maila daukala batez ere euskeraz ematen ditugun pelikuleekin. Ez dut sekulan ikusi, beste festivaletan mai horretako itzulpenak. Hori aurretik dihoala. Eta eskertzen diet, biei, lehenengo Juanrari egin zidan gonbitea mai hontan parte hartzeko, eta Ramoni berriz ona tortzeagatik eta festivalarekin egiten duen lanagatik. Gaur mintzatuko dugu, seguruenik gauza askori buruz, baina printzipalenak eta hori ardatz hartuta mendia eta literatura. Egon ginen hitz egiten, nondik nora
jorratuko genuen gai hauek, eta okurritu zitzaigun nola baiteko historia pur bat egitea, baina aspertu barik, ez? Dauz, 1300 urtetatik honea gauza asko idatzi dira, esango duzu, mendiari buruz 1300, 1300 mendiari buruz ez, baina mendia bai beste ikuspuntu batzuetatik, eta batez ere geografikoki, ja lehenengo trataduak egiten ziren, ez? Bada hortik, orain gogoratzen ez dudan izeneko txinatar tratadu bat, geografiari buruz oso jomua hartzen dana, ez? Eta hortik aurrera literatura presente egon da bai mendia, baina orain mendiko literatura bezala ulertzen duguna nahiko gertu daukagu, ez? 1800 garren urtetetik gora, eta batez ere Mont Blancen igoera egiten denetik. Hortik ona, gero eta liburu gehiago eta espezializatuagoak idatzi izan dira. Nik ez nuke esango Ramon eta Juanraren kasuak horiek direnik, baina bai biak oso estilo berezian tratatzen dute mendia. Haien lanetara, llegatu aurretik, igual hitz egin dezakegu eta bide batez parte hartzera gomitatzen ditut, nola hurbildu garen mendiko literaturara, ez? Eta nire kasua literaturara baino gehiago manualetara, mendiko manualetara hurbildu nintzen Rebufaten liburu ospetsuarekin, ez? Izena Hielo, roca y nieve. Hielo, roca y nieve. Eta nik uste dut, mendia praktikatu dugun guztiok, liburu hori ardatz izan dugu, gutxienez gure edadekuek. Eta bide batez, aprobetatu, nik aitortzen dut hori izan zala lehenengoa eta bigarrena seguruenik, eta bat etorriko gara. Ez da Felipe Iriarterena edo... Felipe Iriarterena, eta hori baino lehenago, igual hemen adin kontuak ezberdina dira, baina erreferentzia guztiak izango ditugu seguruenik gaztelaniaz irakurrin ditugulako. Baina, Conquistadores de lo Inútil, usteot hori dela bigarren zutabea mendiko literaturan behintzat gure generaziorako. Eta hemen ikuste duen ikuslego, entzulego arabera, pentsaten dut horiek izan direla zuenak ere bai. Beste barik eta nik etentzeko behintzat zuei ematen diet aukera zein izan zen literatura, mendiko literaturara ekarri zintuen liburuak. Bueno, nire kasuan lanaren aritik izan zen mendiko literaturara hurbiltze hori. Ni Euskaldunon Egunkarian lanean hasi nintzen 1983an eta mendiko informazio jarratzen 1984an. Urte desente dira eta, artean literatura bai, idaztea bai, irakurtzea bai, gustatzen ditzea da, baina mendiko literatura egia esan behar ez nuen oso hurbiletik jarraitu, ez? Eta, orduan hasi nintzen, kazetaritzaren ikuspegi horretatik beti ere, eta nire kasuan, Terrairen liburua berandu gotorri izan, ez? Niri literaturarako, mendiko literaturarako zaletasun hori edo grina hori beste liburu batek piztu zidan, eta nik uste izango dela gutako gehienok edo irakurri dugun liburu bat, liburu oso xume bat, hemen eskuetan daukatena, eta da Miriam García Pascolen Bájame una estrella. Nik uste, Julio Villarren Petrelekin batera izango dela jende askoren aurreneko, probarria edo aurreneko erakarri gaituena, ez? Oso, nik uste gehienok ezagutuko zuela Bájame una estrella, oso liburu xumea, oso, askatasunaren aldarri oso polita, ez? Eta, nahi esan, asko kitzu zidan liburu horrek, irakurtaldi batean ikuste irakurri nuela, hasita buka, eta horren ondoren, etorri dira beste asko, ez? Nik oso gustora irakurri nituen, Rebufaten beste liburu batzuk,
horra alpinismoaren garai, ez dakit, loriatxo horretako liburuak, ez, Kasinena, Terrairena bera, Frison Rocherrena, nik uste liburu horiek denak klasiko batzuk direla, eta horiek irakurri ala, pixkat arrori edo aziz joan zela, ez, baina lehendabiziko zera Mirianen liburua izan zen, gehien unkitu ninduena eta ukitu ninduena, ez da, Juanrak. Ez nik hori berandago ezagutu nun. Nik batez ere alde biak esan nahi dut, literatura eta mendia zelan jorratu ditudan nolabait, bata bestearen osagarri edo bakoitza bere aldetik, egia da, oparitu zidaten lehenengo liburu izan zela Gaston Rebuffaten manual ura, ez da. Han ikasi genuen dulferrak egiten edo glaziarrak zelan igo behar genituen. Baina horretaz aparte, argazkiekin orniturik bazetorren mendiari buruzko ikuspegi bukoliko zarmangarri bat, ez da. Eta horrek asko erakarri ninduen. Hau da, mendizaletasunaren erromantizismo hori, zergatik joaten garen mendira, eta mendian bizi ditugun edo sentitze ditugun sensazio horiek nik uste Rebuffatek ere, naiz eta manuala izan, beak ere lusatzen zizkigun, ez da. Nik uste horretan harritu egin nintzela, eta mesanotxeko liburu bat izan zen urte askoan. Batez ere perfezionatzeko zelan eskalatu behar zen, baina bestaldik ere olako historiak eta irakurri alizateko. Baina egia da, paraleloki, nire bi pasioak dira, literatura eta mendia, eta egia da, etxean gela badaukat, liburu beteko gela daukat, edo liburu bete gela daukat. Eta mendizaletasunari dedikatutako apala, txikia da, bi apaltxo, eta literatura, igual horma oso bat, ez da. Lehenago hurbildu nintzen literaturara, eta literaturan asko irakurri nuen, olako, bakizuek, jaietan gazte ginela eta gazte eta berde ginela, zukarraldiak izate dituzu, eskuetara erizen zaizen guztire erakurtzeko. Eta mendia eta literatura biak pixkatola tartekatzen ari nintzela, etorri zain adibidez Felipe Uriarteren, goratze dut hori erderaz irakurri nuela, Oscura cabeza humeante, Everest, eta netzat hori izan zen deskubrimiento. Artean igual Reynold Messnerren liburuak irakurretan euskan, igual diakroniko hauak, ez da, gertatzen dira gauzak bat abestearen atzetik, eta Feliperekin bestelako sensazioa deskubritu nituen, ez da, lorei buruz hitz egiten zuen, zelako forma zuen ertz horrek, edo xerpanezka batek nola esaten zion bere izena, edo horrek sekularo eragina izan zuen nigan, eta uste dut eragin hori mantendu egin dudala beti narratzeko nire moduan. Beti sentitu izan dut narratzeko modua pixka poesiatik hurbilago dudala eta saiatu naiz hori egiten. Baina egia da, literatura irakurtzen nuen bitartean, mendiko liburuak irakurtzen nituela, eta, konturatzen ari nintzen euskal literatura edo, nire eskuetara eritzen ziren liburuak ez zirela tratatzen asko, edo ez dutela gaitzat hartzen mendia edo natura edo beti ziren klasiko batzuk edo liburu hiritarrak nolabait, hiritar bat san protagonista edo emakume desesperatuak, edo gizon ondoratuak, edo bikote gaztakatsuak, edo alako figura esan dezagun tipikoak, ez da. Eta mendia edo, niri gustatzen zizkidan parajeak edo naturarekin lotutako parajeak ez ziren apenas agertzen. Eta ara nun, olako liburu txiki batean, Bernardo Atxagak idatzitako Henry Benguaren inventariumean, nik uste oso gazte nintzela liburu hau eskuratu nuelean,
bueno, ez dakit historia ezagutzen zuen, lagun batzuk doaz Henry Benguaren bila eta deskubritzen dituzte bere gauzak, bere idatziak eta bueno, ze medizinak zen zituzten, ze ipuinak idatzen zituen, eta halako batean deskubritu nuen, literaturan ere olako gauzak idaz zitezkela, hau da, hibridazioak, hau da, poemak eta narrazioak, eta datu geografikoak edo historia esploratzaileen historiak ere barnera zitezkela hor, eta oso gauza ederrak atera zitezkela. Eta goratzen dut, Henry Benguaren inventariuna deskubritu nuela, poloetan egindako esplorazio haiek, edo esplorazio haien berri izan nuela, eta gainera berri oso, harrituta gelditu nintzen nola baiteta. Inportaz bazaizu irakurriko dizuet Henry Benguaren inventariunean agertzen diren bi horritxo, Atxagak eta Jimu Iturralde eta Sarri eta potbandak antolatutako talde batetik sortutako liburutxoa da, eta gero antzerki bat ere egin zuten, goratzen dut, behin ikustera jo nintzela eta garai hartan Atxagak erretzen zuela hemen, oholtza gainean, hauek irakurtzen zituen bitartean, eta oso gauza ez da, bitxia erutu zitzaizkidan, olakoak, ez da. Eta testu hauek topatu nituen. Scott kapitainaren azken anotazioak. Osteguna, martxoak 7. Gero eta eroriago gaude. Outez, eskerreko oinak oso itxura txarra dauka. Gure oinak zaintzeko behar duen denboraren falta handia betetzen ditugu geroago. Nik neronek ordu bete baino gehiago behar izaten dut besperako bendajea aldatzeko eta hala ere aurreneko izaten naiz generalean. Gaur goizean 7 kilometro egin ditugu. Terrenoa oso txarra da. Igandea, martxoak 11. Titus Oites bere azkenetan dago. Begien bistakoa da. Zer egin beharko lukeen berak eta zer egin beharko genukeen guk, hori jainkoak bakarrik daki. Gozaldo eta gero hortaz jardun gara. Outez mutil zoragarria da, baina asko eskertuko zukeen kontseiluren bat. Eguraldia eta terrenoa aldatzen ez badira, egunero 10 kilometro besterik ezin ditzakegu egin. 7 egunetarako janari daukagu oraindik. Eta gutxi gora bera, 80 kilometro gelditzen zaizkigu 1 tone depositoraino. 10 bider 7, 70. Beraz, 20 kilometro faltako zaizkigu, eta hori egoera txartzen espada. Ostirala, martxoak 16, edo alarun bata, 17. Olaxe joan zen eriotzaren gana Titus Oites. Eren egun gehiago esnatuko ez delakoan sartu zen dendan. Hala ere, bizirik esnatu zen atzo. Esan zuen, kanpoan ijoa, behar bada denbora pixkat beharko dut itzultzeko. Kanpoan izugarrizko ekaitza zegoen, blizar txurian galdu zen ez dugu gehiago ikusi. Jateran eizen bitartean bakarrik idatzi aldut, edo tarteka, hotza ikaragarria da. Naiz eta kinka honetatik aterako garela esan elkarri, inork ez du bere baitan, posibilidade honetan serioski sinesten. Osteguna, martxoak 22. Ekaitza ez da baretzen. Wilson eta Boubesek ezin izan dute depositorantz aurreratu. Bihar, azkenengo alegina. Ez daukagu bat ere konbustiblerik, eta janariak behin edo bi alditarako bakarrik. Azkena hurbil dago. Naturala izatea erabaki dugu. Depositorantz jarraituko dugu, eta bidean hilko gara. Harrituta gelditu nintzen, nota hauek irakusterakoan, eta, esploratzailei buruz idatzi zen guztia, erosi egin nuen eta irakurri egin nuen atoan. Orduan ja, esploratzaileen bizitza eta esploratzaileen aleginak jakin ostean, hasi nintzen pixka mendizaletazunean murgiltzen, eta, etorri ziren bestelako lanak eta bestelako liburu apartekoak. Baina nik esango nuke hasierako horiek, Gaston Rebufat eta Felipe Uriarterenak, kasu honetan, hurbilago neukalako eta agian Everest nahiko mitifikatua genuelako, garai hartan Euskaldunontzat Everest igotzea izan zen kriston
sekulako lorpena, eta bueno, Everesterekin hainbat urtetan ere zoratuta ibili nintzen, eta Everesteri buruzko liburu guztiak ere irakurri nituen. Hori nolait, zuen gure sarrera mendiko literaturan, baina llegatzen da puntu bat, bakoitza bere lanbide daukala, eta nola uztartzen da mendiarekiko pasioa primitiboa gugan, imaginatzen dut, ia euskaldun guztien bezala, gure lehenengo pausuak gurasoekin, aitxitamomekin ematen ditugula, baina nola uztartzen da, gero nola pausu hori, zaletasun horretatik, nola lotu lanbide edo bion kasua. Nire modu baten edo bestian, lanbide bihurtzen da, ez? Zure kasua, Ramon, kazetaritzatik imaginatzen dut, baina... Bai, lehen esandakoaren aritik, 94an mendiari buruz idazten hasi, hasieran orrialde bat izaten zen egunkarian, mendiko informazioari buruzko orrialde bat, eta gero pixkanaka, ez dakit, nik uste mendiko kazetaritza indar hartu zuela, hamarkada haietan ere gure Euskal Herrian, beti atzetik joan gara gu, ez dakit, Britaniarren edo Frantziarren edo beste batzuen aldean, baina mendiko kazetaritza nik uste indar pixka bat izan zuela Euskal Prentsan garai hartan, eta bukaeran 8 orrialdeko gehigarri bat egiten genuen, ez? Eta nik txantxetan esaten nien mendizale askori, privilegiatu nintzela, ez? Gutxi ziren, orduan, mendiaz bizi zirenak, eta ni nintzen mendiaz bizi nintzen bakarretako bat, ez? Mendiari buruz idazten nuelako 8 orrialde estero, erronka politia zen, ez? 8 orrialdeko gehigarri bat astero argitaratzea, eta hor, iristen zitzaizkidan liburu desente argitaletxetakoak, esan barban lima gehienak desnivel eta gaztelaniazko produkzioa zen, baina, liburu horiek ematen zidaten aitzakia edo bidea hainbat personari buruz jakiteko eta idazteko, ez? Asko biografia ziren, ez? Lehen aipatu ditudan egilea, Xenal edo Frisson Rocher edo Rebuffat bera, Mark Twain, hainbat garaikideagoak ere bai, beraien espedizio, beraien igoera eskalai buruz idazten zuten, asko biografia ziren beste batzuk idatzitakoak, bide ematen zidaten hoien berri jakiteko eta irakurtzeko, ez? Eta normalean, gehigarriaren azkeneko orrialdea izaten zen, persona bati buruzko edo biografiatxo bat, edo elkarrizketa bat, eta hortik, ez? Piskat sakontzea, mendiko produzioa, mendiko literaturan, eta baita, norbera ere pixka bat zaletzea, idaztera beste era batera, ez? Arroria norberari ere sartzen zaio, ikusten ditu hainbat lan, nik uste gehienok ere hemen irakurrita izango dugula, Krakauerren Into the Thin Air edo Malde Altura, ez? Nik uste liburu oso gomendagarria baita ere, pixkan mendiko kazetaritzaren ikuspuntutik nola jorratu, ez? Espedizioa, nola jorratu idazteko modua, ez? Eta horre berak ere irekitzen dizkizu begiak, ez? Ez duzula mugatu behar edo, nire kasuan behintzat, etorri mendizaleak elkarrizketa bat egin, eta beraiek esandakoa jaso eta kito, ez? Hor, maixu, nik uste handi bat izan dugula kazetariok, mendiko kazetariok eta Antxon Iturriza da bera. Eta nik gogoan ditu baita ere, Felipe Uriarteren liburua bezala, ez? Nik ere Felipe Uriarteren liburua baino lehenago bere proiektzio bat ikusi nuen, etorri zenean nire batxillergoan nengoen artean, eta etorri zen batxillergoa ikasten nuen institutora, eta botatzigun beresteko pelikula, eta nire geratu nintzen, beste txoratuta ez beste mundua dago. Eta gauza bera gertatu zidan, Antxonen lehendabiziko kronikekin, ez? Ama Dablan iguruzko gotzen ez idatzizuela holako artikulu polit bat. Kazetaritza jorratzeko beste erabazan, ez? Literaturatik gertuagokoa, eta, nik uste gure kasuan edo hori izan dela ez dakit aziertoa edo ez aziertoa, baina mendiko informazioa jorratzeko beste era bat saiatzea, ez? Literaturatik gertuagokoa, eta
Eta, bueno, ari horretatik nik uste gero etorri zirela, mendi minez edo kazetaritza jorratzeko beste ikuspegi horretatik, ez da. Mendi minez, irakurri duzuen Ramonen liburua, hori kazetaritzatik sortzen da. Ez dozu beste hausnarketa bat egiten, dinot, niretzako, eta ez da hemen dagolako, baina mendiari inguruan da mendiari buruz irakurri dudan libururik haundinetakoa. Nik uste dut menditik haratago doala. Dala hausnarketa heriotzari buruzko tesi bat baino gehiago. Bueno, nik uste izan dela prozesu bat, izan zela prozesu bat, ez? 94an hasi eta 2007-8 behatzira arte, azkenean ikusten zoaz, ez? Mendiko informazio hori zeherataran jorratu izan da, eta ni jabetzen nintzen, ez? Naiz eta bestera batera saiatu izan mendizaleen ibilenen berri ematen, eta ez kronika hutsean geratzen, mendian lehen esan duen bezala, arrisko hor dago, eta inori nik uste zaiola gustatzen, naiz eta mendia gustoko lekua izan, gustoko leku horretan geratzea. Eta konturatzen nintzen, mendian gertatzen ziren istripu eta heriotz eta asko geratzen zitzaizkigula orrialde xistrin batean nahi eta ezinean, ez? Eta orrialde xistrin hori hurrengo eguneko egunkariarekin batera, hortxe geratzen zala, desagertu itintzela, nahiz eta hurbilekoen artean eta oroimenak hor jarraitu, eta orduan zan olako impotentzia ariketa izugarria, ez? Gertatu, istripuaren beraren lastasunagatik batez ere, baina gero biografia hori edo geratzen zelako oso laua eta oso aseptikoa, ez? Eta orduan hortik etorri zen, ez? Pixka bat mendimine zen, ez dakite, barne muina edo biografia osoagoak, goxoagoak eta lagunen zertzeladez osatuak, ez? Ni liburu horretan oso garbi daukan, ez? Sentimendu, ez dakit, gogorrak ikutuko nituela, hainbat lagunen fibra hori ikutuko nuela, eta orduan heriotzari buruz ahalik eta gutxien hitzein behar nuela, ez? Nire burua, etzan inondik inora heriotza hitz egitea, baizik eta biografia hori jasotzea, baina biografia bizitzari buruzkoa, ez? Eta orduan, jende askoren bizitzan sartuko nintzela, baina atera behar nuela bizitza horietan inolako, lagunen eta familiaren eta bizitza horietan inolako arrasto txarrik utzi gabe, ez? Hori izan zen nire helburuetakoa, zeharkako helburu nagusia zen biografia hori jasotzea, baina zeharka nahi nuen jaso testigantza hori, eta gero beraien bizitzatik nolabait atera, baina inolako arrasto txarrik utzi gabe. Eta, iritsi zaidanaren arabera, nik uste jendea eskertuta geratu da, eta geratu zen, eta hor geratu zen, ez? Eta nik uste heriotzari buruzko ariketa bat, baina gehiago dela bizitzari buruzko ariketa bat, ez? Betiko galdera hori erantzun, nik uste berez ez daukala erantzunik, zergatik jendea guten da mendera, zergatik arriskatzen du bizitza, nik uste ez daukala erantzunik, edo ni baino gehiago arriskatu den batek iguala izango du erantzuna, ez? Eta ez, nik uste dute liburuan bertan azaltzen duzula, ez da, pasioek ez daukate arrazoirik, eta aregia gozango nuke, ez dut uste liburu hori heriotzari buruz, edo hildako alpinistei buruzko liburu badanik, baizik eta pasioi buruzko liburu badala, ez da. Ikusten da horre bildu dituzun alpinista, mendizale, hori guztiei bazutela beste daukagun, besteko pasioa mendira hurbiltzeko eta mendian arnaz hartzeko, eta zentzu horretan, unkigarria da liburua, nolabait pasio hori amaitu indalako, baina zuk zabaldu zenuela eta oso ondo islatuta utzi zenuela zen, gizon emakume horiek biziri sentitzen zirela hortan, ez da, mendian.
bestinunez ez dut ezango, baina batez ere mendian. Eta hori da nik harrapatu nuen, pasio hori eduki behar dugula, eta pasio horretatik ere elikatu. Nik uste gai eternal horietako bat izan dela mendiko literaturan, zergatik guai galdera horri erantzutea, uste mendizale askok eta askok, azkenean sakonean beraien liburutan hori galdera horri erantzun nahi izan diotela, eta Terrairen izenburu hori da azkenean nik uste erantzunik argiena edo garbiena los conquistadores de lo inútiles. Bai, hori titulua. Eta pena da igual banalitatean jaustea adibidez azkeneko pelikularekin, Everest azkeneko pelikularekin, ze hor nolabait irudikatu nahi izan dute, mendizalea joaten garela, malorik izan zuelako esaldi famatu hura, han daudelako edo porque están allí edo... Esaldia berak bada literatura, ez? Itxura baten malorik ez sekula santan ez zuen. Bai, ez zuen esan, ez da? Esaldi hori esan, eta hor gelditu da eta hori erabiltzen da, ez? Bai. Hor daudelako. Azken finean, hombre, eta zergatik, zergatik goaz. Edo zergatik joaten zaten, ez? Hori norbera bilatu beharko duen. Askotan, iesa ote da. Bai. Datu kuriosoak daude, mendizaleen artean, eta nik gauzartu nintzateke esaten, gehiengoa herritarra dala. Ez dala, edo kaletarra, ez dala naturen gunean bizi den saletua. Azken finean, eta orduan, eta segatik joaten garen. Zeren nondik ez. Hori galdera, azken finean, literatura, mendikoa, zeinbestekoa, literatura zetako egiten da. Erantzuna bilatzeko, ez? Eta kasu honetan nik uste dut importantea dela. Iruditzen zait gutxi galdetzen dugula, edo gutxitan galdetzen dugula, eta horregatik egote da hain produkzio urria, euskarazko mendiari buruzko liburuarena, baina nik uste dut kaldera hor dago. Beste liburu baten, elkarrizketa osatutako liburu baten, Javier Alonso Aldamari, bilbotarrari, galdetzen zioten. Jabo, dakit ezagutzen dozuen, baina detaile moduan al filo del imposible hasi zanean, haiekin lanean, eta Himalaiatik egindako lehenengo espediziotik buelta, beste plano batzu grabatzeko aldera, Alpetara joan ziren, taldean Jabo, Marisa eta El Musgaño, Madrildar bi horiek. Antonio. Naiz akordatzen bere izenarekin ondo. Kasuan, Agildela berten eskalatzen, gainean erori zitzaizkion mendi osoa, Marisa eta Musgaño hilein zian bertan, eta Jabo, istripu itxela eukita, hilabete mordua paso zituen ospitalean, eta beste eskua galdu zuen. Eta hor bukatu zitzaion goi mailako mendia. Eta, referente bat izanik, elkarrizketa hortan galditzen zioten, eta zergatik, nondik zure pasioa mendiarekiko, eta zergatik horren beste euskaldun ibiltzen dien goi mailan eskalatzen, alpinismoan eta bar. Eta arek, Jabok izango ditu 55 bat urte, okeres banago, eta bere entzuna izan zen, nire belaunaldian 3 aukera izan genituen. Bata zen, heroina, bestea zen eta hirugarrena zen mendia. Eta nik mendia aukeratu nuen. Hor badaude erantzun batzu, gure kasuan, nazioarte mailan, hainbat herrietik, begiratzen gaituzte, mendiko potentzia moduen, ez? Nik ez dut uste horren beste edanik, saletasun asko dago, baina kontua kopuruan, hain herri txikia izanik, eta hain mendi txikiak izanik, zenbat jente joaten den mendia. Eta ogin gutxi italiar batek esaten zian, ez da mundua, italiar batek, kontutan hartuta, zer daukatenan Italian, da, esaten zian, eske hemen edonork, gauza, mendiari buruz asko daki. Edo badaki mendiko historiaz,
danetatik dakizue, eta gainera parte hartzen dozue. Berriz, hori ez da islatzen ez literaturan, kasetaritzan, oraindik ere eusten diogu, kasetaritzan ez. Segatik osmendira, Juan. Ez egiten dugu edo, ze... Hombre, egia da diez kopuruarena, nire gertatu zitzaidan eta harrituta gelitu nintzen, aspaldian Aconcagua joan nintzela, eta parkeko sarreran, bertako argentinarrak galdetu zian abernongoa nintzen, eta nik zan nion, euskalduna nintzela, soi basko. Eta beak olako keinu bat zuen, otro, zan zian. Zeba, eta tipo ez dakizue Japoniarren atzetik ona etortzen dan bigarren jende kopura euskalduna zaetela. Eta ni, bai, Japoniarren atzetik eta Japoniarrek toki guztietan daude. Enekien eta behar izan zian, baina izan zian, zuen herriko mendiak, mendi horiek ze altura daukatea, oso zelako mendia, nola da zuen herria? Ez da nien, niri bizina izen tokian, mendirik altuenak 1.200 metro ditu. Eta harrituta egiten zen, eta orduan, nondik edozen zaizue menditara joateko zaletazun hori? Eta nik ez da nion, zeur aski gen primitiboa da. Hemen bizizan antzinako, ez dakit, Plestozenoko gizon horrek, izango zituen mendiak igotzeko ze hori eta gen hori transmititu egin zaigu, ezta? Baina egia da, pasio hori asko eta askok sentitzen dugula, eta kuriosona da hori, munduko bazter guztietara eramateko gogoa sentitzen dugula, hau da, espedizio batetik bueltan etortzen zara, eta askotan, goratzen dut, Kataluniako lagun batek deitzen dira, zelan zaude, eta esaten itota nago, itota, nolabait, esan nahi dut, espedizio bat montatu behar dut, joan egin behar dut ja, ezta? Pasio horik edo horrek jaten dizu barrutik. Eta zeren bila, nik uste bizitzaren bila goazela, ezta? Benetako bizitzaren bila. Eta, beste zaletazun bak dugunok, idaztearena eta batzutan saiatu egiten gara, olakoak papereratzen. Nik beti espedizio guztietara eraman izan dut egunkari moduko zer, diario moduko zerbait. Eta hor beti plasmatu nahi izan ditut, sentitutakoak, datu ez gain, hau da, zenbat ordu, ze uraldi, eta ze jenderekin egon nahi zen plasmatzeaz aparte, bestelako sensazioa, bestelako kontuak eta saiatu nahi zidazten, eta handik sortu da dibidez plazeratu da naskenengo lana, ez da? Espedizio bat kontatzen dut, baina espedizioa ez den beste zeo zer ere kontatu nahi izan dut. Eta igual galdera da, edo erantzuna, edo bilatu nahi izan dudan erantzuna izan da, hain zuzen hori zergatik mendi horretara joan, zergatik puntaraino joan, zergatik literaturarekin nahastu, erantzunaren bila uste du joan egin nahi zela, ez da. Halare, irutzet, Jabik esan duena, ez, hainbeste izan da, federatuak, ez dakite, 50.000 zenbat garen, 8.000koak, ja galduta dauka datua, baina, onpatzen ez, 100.000 igo zanean, urte asko direla hortaz, gaur egun ez dakit 8.000koak zenbatik izango dituen euskal mendizaletasunak, 14.000koak igotakoak, herri txikia izan da, 3 dira ez, okerrez banaiz. Eta hainbeste izan da, eta hainbeste igoera eginda, gero bizipen horiek guztiak paperera trasladatu dituztenak eta liburu formatuan eta literaturan oso gutxi zarete, oso gutxi. Eta lehen eskutik idatzi dutenak, hau da, beraiek idatzi dutenak, are gutxiago, beste batzutan, gertatu da, Inorrategian nahien kasuan, Alberto eta Felixen kasuan, beraiek gaitasuna handia dute idazteko, eta trebea dire idazteko, Albertoren kasuan gaur egun. Baina, Koldo Izagirren gara jo zuten, ez? Edurne Pasabanek ere ez ditu berak idatzi bere liburuak, Juanitok ere ez. Nik uste hor badagoela, ez? Utxune bat, gutxi dira, beraien bizipen horiek gero paperera eman dituztenak. 2 liburu adiez Richard Balen aipatu dugun Bájame una estrella Mirienna, gerora hil eta gerora argitaratu zen.
gauza bera gertatu zen, Iñaki Otxoa Altzaren kasuan, Los Cielos de Asia, hil eta gero argitaratu zen, eta Iñaki ere nik usten merezi zuela liburu hori aurrez argitaratu izana, ez? Ikuste oso testu polita direla, oso liburu potentea dela, ez? Eta, bai, deigarri egin izan zait niri hori, ez? Askotan, ze gutxi eramandan paperera, hainbeste bizipen eta izan ez, Feliperen kasua da bat, badira gehiago, baina ez dira asko ere, Juanjoren, Juan Sesestia. Zitako la cumbre, Bai. Baina ez dira asko izan, ez? Eta alde hortatik, ez dakit, beste literatura batzuen aldean, bai igual gaudela pixka bat zeago, ez? Hor gaur egun nik uste beti danik izan da, Britaniarren emankortasuna goraipatzekoa, ez? Ja, Alpetan ibiltzen hasi zirenetik, ez? Londreseko goi-mailako burgesi Alpetara joaten danean, da Alpeak deskubritzen, komentatzen genuen datu moduan, ez? Badagoela hor idazle britaniar bat, emakumezkoa, Virginia Woolf, baditu bere idatziak mendiaren inguruan, eta nondi datorkion Virginia Woolfi zaletasun hori, bere aita biografo ospetsu bazan garai hartako Londresen, eta alpinista morratua, ez? Lehenengo igoera asko egin zituen Alpetan, hortik etorri zitzaion zaletasuna alabari, eta gero saiatu naiz, baina ezin izan dut aurkitu, Juanrari komentatu nion argazki bat, gogoratu ere, ez gogoratzen, zemenditan, baina agertzen dira Virginia Woolf eta beste sufragista talde bat, gainera, botua emateko, aldarrikapeneko pankarta batekin. Badaude historia asko, batez ere, Britaniarren literaturan plasmatu izan direnak, ez? Eta beti izan dute, esploratzaile, handienak ez badira, handienetakoak izan dira beti, eta esplorazioarekin, esan dugun bezala, mendiko bidai literatura oso lotura handi haute. Eta gaur egun, ez dakit, ez naiz konturatu, argazki ipinita egondan hasieran, hau besterik ez da egon, ekarri indot argazki bat, Kanadako Banffeko festivalean zinemaz gain liburu lehiaketa bat egiten dute, eta aurten, oin ja urte batzu dira, sortu zanetik, eta aurten 8 sari eman dituzte. 8 sari emateko dozenaka liburu aurkeztu izan dira, eta danak anglosajoiek idatzitakoak, ez? Gai oso ezberdinak, historikoak, fikziozkoak, espedizioen ingurukoak, argazkilaritzakoak, eta bar. Baina hor badago sorkuntza, badago sormena, eta badago produkzio bat, hemen falta motatzen duguna, eta gero aukeran, kasurik onenean, gaztelaniaz jasotzen dugu, gaur egun desnibel editorialen partetik. Nik oraipatu edo azpimarratuko nuke, azkenengo urtetan sari batetik bestea joaten ari dan idazle kanadiar bat, Bernadette MacDonald, pasaden, iaz uste dute argitaratu zen estatuan, akordatuko naz izenarekin, inglesez Freedom Climbers, Escaladores de la Libertad. Escaladores de la Libertad. Eta, gurearekin lotzeko eta mintzateko aukera ematen dauena, ez? 70 garren hamarkadatik 80 garrenera poloniarrak izan ziren Himalaian jardurarik gogorrenak, handienak egin zituztenak. Horren inguruko liburu bat idatzi zuen, nondik nora, zelan sortu zen, zaletasun hori, eta dino gure erakartzeko para ematen digula Polonia oso mendi gutxi eta txikituelako. Berriz oso gogorrak, ez? Eta nolabait esan, Bernadette MacDonald egiten duen irakurketa da, momentu bizi zuten egoeraren ondorioz,
hasi zirela edo sortu zan goi mailako jarduera guzti horiek. Guri bai zen iesaldi modu, eskabatu behar zuten herritik. Bueno, liburu irakurtzea ondo gomendagarria, ze hori arrazoi handienetako bat zan, beste bat, iesa eta baita, topatzeko edo deskubritzeko Kanpoan zegoen mundua. zer zegoen eta zer galtzen ari ziren, arrazoi handia, biak uztartu ziren nola baita esan, deskubrimendua esken finean. Eta gaur egun, hoi edia, Britaniarrek eta anglosago die literatura oparoena egiten ari denak, ez? Eta Bernardeten azkenengo liburua, aurten berriro saritu indute, Warriors, eta itzuliko nuke, gerlari alpinistak, esloveniar alpinisten inguruko liburu bat. Bernardeten joera itxura baten da, ekialdeko alpinisten jarduerak eta horrek markatu du asko, bai esloveniarrek, bai inguru hortako alpinistak oso gogorra, berezia dira. Askorentzat modeloa izan ziren, hortxe daude Kukuska edo Kurtika edo Rukiebik edo Kristof Ieleski. Nik ez dut irakurri Bernadeten liburua, baina bai beste liburu bat asko impresionatu izan hauena, izan da hau ez, Mi Mundo Vertikal Kukuskaren liburua, bere 8.000-akoa, bere igoerak eta jorratzen ditu, eta hor islatzen da oso garbi zera hori, Poloniarren kanporako grina hori, gehien bat pixkat ies egiteko beraien errealidade gogor horretatik, eta gero bestetik, hor nik uste baita ere dagoela benetako pasio bat Himalaiarako eta mendi handietarako, ez? Eta, Poloniarren mendizaletasunari ere esan izan zaio, ez? Sufrimenduaren artea edo joten ziren oso material eskaxarekin, hemen ere, portadako argazkienetan ikusten da Kukuska bera, ez dakiz 8.000-ako tontorretan izango da. Xixapagma. Eta, bere ekipoa bada, ez dakite, gutako edozinek orbean igual eramango lukena edozin igandetan, ez? Oso ondo reflejatuta dago niretzako liburu honetan Poloniarren mendizaletasun hori, gutxirekin asko egiteko zera hori, eta ez dakit, seguruna Bernardeten liburuare ari horretatik gomendagarri izango da, ezta. Eta egia da, espiritu hori uste egin batean mantendu egin dela, ezta. Ez eta gaur egun segulako jantziak edo materiala egon, batzuk oraindik ematen du 10 urte atzera edo bizi direla, ezta. Nik adibidez suerte izan nuen orain dela 2 urte ezagutzeko Alexei Bolotov, errusiarra, eta kriston pertsona, niretzat idolo bazan ezagutu nuenean, ezta, munduan egondan kurrikulunik handienetako bat, ze persona hurbila, ze persona lasaia zen, eta nola joaten zen kaletik edo nantze bazarren elkartu ginenean, edo txandal batekin, sandalia edo txankleta batzuekin, eta Nepalen edo Katmandun eros daitekeen bigarren eskuko lumazko, anorak lumazko dun hori, ezta. Beti ikusten zenuen kriston motxilarekin, zapata eroskin eros daitezken zapatarik merkeenekin, eta gero horra joaten zane berestera, bide berri bat zabaltzera, ego horma horretatik, ez da, Bea eta Denizek. Espiritu hori, gogortasun hori, nik uste gutxik izaten dutela, eta hori transmititzen jakin izan dute, eta guretzat nik uste dute kriston modeloak direla. Azken finean hori dira literaturan oroar gairik erabilgarrienak, gehien erabilirenak, azken finean, epika, sufrimendua, kasu gutxitan, nik ez dugu gogoratzen liburu bat mendian sortzen diren amodioari buruzko liburu bat, baina, literatura arrosa edo kasetaritza arrosa hortan jauzi barik, faltan botatzen dau. Dakite Juanra alako espedizio batetik etorria eta horren inguruan zerbait idazteko. Azken finean, amodioak mugitzen du mundua, ez? Bai, izate dute, bai, amodio dela lehenengo motorea, bai.
Baina ez, arre normalean nik uste dute, mendira hurbiltzen garenean, igual nork bere esperientziak jasotzera joaten dela, ez da, igual kontu bizigarriak eskuratzera eta batzutan esku utzi joaten zara olako espedizio batera, eskuak beteta etxera ekartzeko, ez da. Eta batez handik ekartze ditu dana beti dira olako bizipen, ez dakit, bizipen bizigarriak, hau da, bizitza beste urte batzuetarako ematen dizuten bizipenak. Baina, mendian zeuraski denetarik sartuko da, eta Bernardo Atxagak ere idatzi zuen, ez da, zelan zen ipuin hori, pitzadura batean jauzi zelako zera hori, ez da, alpinista bat, eta horre pitzadura bat zen, lotzen gertatzen zen, xerpa batzuk ari ziren, baina horre trama bat zegoen. Alpinista jauzi zen, Oabaken dago argitaratuta, alpinista jauzi zen pitzadura batean, eta laguna erreskatara zijoan, baina erreskatatu beharrean, akatu nahi izan zuen zergatik, alpinista hori, pitzaduran zegoen alpinista hori, bere emaztearekin oheratzen zelako, ez da. Ni ere harritu egin nintzen zenunako, Bernardok alpinismo erabili du desamodioen eta zeloen eta zean kontuak, eta gero, noski, ondo plagiatzeko metodo horretaz ari zen, ipuin hori plagio hutsa zen, ez da, beste idazle batena zen, eta baina, berak ere azaldu zuen, baina, konturatu ginen, mendizaletazunak ere balio zuen literaturarako, eta hor desamodioak, eriotzak eta gerta daitezkela. Bai, hor, nik ez daite, uste dut ez dela oso ezaguna, bada baitaren mendian girututako ipuin bat euskal literaturan, Xabier Montoiak idatzitakoa, bere egunean berak deitu zidan, mendiaren ezagutza handirik ere ez zaukalako, eta berria zen, egunkaria zen, nik uste artean egunkaria izango zela, deitu zidan, pixkan goimendiari buruz informazio jakiteko, ez, nola izaten ziren, goimendiko igurak, kanpamentuko bideo hori nola izaten zen, gora, bera, aklimatazioa, pixkat informazio eske, eta gero hori trasladatu zuen, ez da gize ipuin liburutan, kabira, ez, kabin kokatu zuen ipuin hori, eta, azken batean horre antzeko trama badago, ez, kabi tontorrera iristen dira bi mendizale, batek istripu izaten du, eta bestearen zalantzak, ez, bere lepoa salbatu edo bestearena salbatu, eta hor adiskidetasunari buruz, eta gogoeta sakon badago, eta, ipuin hori nik uste polita dela, ez, Montoiarena, ez, kabin kokatutakoa, eta nik uste jendeak ez duela asko ezagutzen, ez? Ez, nik banekien, uste dut beak bidali ziala pixkate zeak oharrak eta egiteko, eta egia da. Nik aspaldi irakurritakoa, eta olako zuzera, uste kabin zela behintzat, eta... Bai, kabin zen, bai. Eta horre... Badirela tarteka olako aletxo batzu, herri bengo inventarionen, eta... Baina egia da, ale bakarra direla, kontatzen ari garena oso gutxi, oso gutxi. Zizapak marako tranbian, badago, ala ere, bai. Zorran ditu. Eta hori bai dela ezan daiteke literatura, ze Espainiako literatur zea sari eman diote, eta... Baina literaturatik hurbil ere, Alberto do Felixik idatzitako liburu, banketxeek ateratako liburu desatzegin horiek, baina atzegin horiek ere. Beste formatu batean zeuraski plazaratu izan balira, nik uste dute jende gehiagoren gana igual iritsiko ziren edo... Lehen atxu gara komentatzen ez, nik uste azkenean liburuak hain dira ederrak, Felix eta Alberto Inorategiren kasuan ari gara, gure Himalaia, ez da ezagutzen dituzuen, segurasko bai, bebekak berak ere banatu edo eman zituen ez. Hain argazki polita bade, hain liburu ikusgarri dira, testua bera itzalean geratzen dela ez. Eta sartzen zara testua irakurtzera, eta sekulako altxorra da ez, hor dagoena, nire ustez testua dira oso onako du Izagirren testuak. Eta pixkat hori, pena hori gedatu izan zaitez ez, testu horiek igual jende gehiagoren gana iritsi zena, justu liburu horien beraien ikusgarritasunagatik, ez da? Hori banuen zuei galdetzeko, eta gainera hori egia esateko metroz netorrela otu zait, nola parekatu
ondo esan duzu, irudie argazkia eta hitza, ez? Ze diferente eta batez ere gaur egun. Baina ala ere, nik hortan ere eta orain berbetan ari garela, jarri duzuna adibidea bai, argazkiak zoragarria dira eta hitza nolabait esateko ikusten duzun mendi hortan bizi dezakezun eskalada bidea bihurtzen da. Hau da, bere osotasunean, bere handitasunean, geho mendi bakotxak eta mendiko ibilbide bakotxak baditu, eskalatzen dugun artean, oso helduleku ezberdinak, eskua jartzeko modua, postura, sensazioak, eta akaso hori testu horien irakurketak azaltzen ditu, ez? Da, mendian barren azaltzen zara, taldi berean, bai Feliz eta bai Albertoren baitan sartzeko aukera ematen digu, ez? Oso osagarri politak, ez? Baina egia da hori, batzutan ikusgarriak direla irudi horiek eta ematen du batzutan nahiago izate duzula argazkiak ikusi eta testua gainbegiratu, ezta? Eta egia da, zuk esatu duzuna, kriston altxorra dauela hor. Ez dira irakurtzeko liburuan nire ustez, ez? Fisikoki oso handia direlako, eta, normalean horrelako liburuetan ez gara irakurtzen hasten, baina sekulako mailako testua daude hor, eta gogoeta sakona daude, Nepaleko eta Baldistaneko eta literaturako osagaia daude, eta iruditzait Kodoizek ere lan izugarria intzuela alde batatik, ez? Ez dugu esan, baina gustora entzungo genituzke zuen iritziak eta galderak ere bai. Seguru beniku baino askoz gehiago dakizue honetaz. Nek baina gogoa zerbait esateko. Dudarik gabe, orokorrean gauzak asko aldatu dira, azken 40 urtetan, esan beharrik ez dago. Eta literatura eta mendiarekin lotuta ere, bai. Osea, zuek esan bezala, nik momentu batean liburuak irentsi egiten dituen, jan. Esan dituzuen batzuek, Meissnerrenak eta ametxetan da, Pirenaikako artikulak eta bar. Baina, hori pasatzen joan da. Ni momentu honetan esango nuke, mendigiari buruzko liburu bat ere ez duela erosten. Pila bat daude. Pila bat. Eta interneten zer esanik ez. Osa, ni GPS aspalditi dauka, lentana, grabatzen nuen da gorde. Gaur egun wikilok eta mendika dago eta ezertara gordeko dut. Sartzen naiz wikiloken, da ipintzen du mendibaten izena, eta gertzen dira 8.000 ibilbide. Esan nahi dudana da, aldaketa horretan, hainbeste literatura dago eta asmatu egin behar da gauza haunak egiten. Bestela, eta nik inoiz egia esan, liburu bat hartu mendiari buruz, eta eskuetatik jauzi, eta utzi. Ez nahu erakarri. Eta orain dela 40 urte, 30 urte, hori izitzen pasatzen. Orduan, ia horretaz zer uste duzuen edo ez dakit. Hortaz gu berba egin dugu, eta hala iruditzen, niri bintzat hala iruditzen zait. Geho, kokatu inbeharko litzake, nik galdetuko nizuke, ze liburuetara llegatzen zait, ze liburu jausten zaizkizu eskuetatik. Ze hizkuntzetaz irakurtzen dozu? Gaztelaniaz, gehieno bezala. Nik aitortu behar du gauza berdina gertatzen zaidala. Eta hori gertatu izan zait, bai mendiko informazioa ematen duten aldizkari gehienekin. Aspergarriak iruditzen zaizkit. Nik irakurtzeko ez dut aldizkari bat erosten. Zuk dinozu, azkenian dana dira datuak, eta hortik ez dira pasatzen. Nik oain, aipatuko nuke, agatsa da. Nik badaukat aldizkari bat referente moduan, da Estatu Batuetako Alpinist. Eta hor, harrituko zeinateke ze testok idazten dian. Literaturatik oso gertu daudenak. Beste batzu dira, espedizioi buruz, edo mendiko aktibidadeari buruz, nola dauden idatzi, hori da kontua, ez? Nik ulertzen dut, eta literatura soberan dago, danetatik eta gai guzti buruz, eta estilo ezberdinetatik, baina zu dinozun bezala, lehen, oain 30 urte, iresten genituen danak.
dana, ointxe pasatzen da, Gutxi zegoen baita, gutxi zegoen, klaro. Bueno. Ateratzen zan guztia, berria da, erozin behar da, edo irakurri behar da, ez da, baina. Bai, baina liburuak hartu eta min da berriz, irakurri. Liburu bat behin baino gehiagotan irakurtzeko, zeo zer joki behar dago, ez? Nik uste, garai haiek ere neurri batean bazirela artean esploratzeko asko zegoen gehien bat Himalaian, Alpetan ere, aurregagoko garaietan ere bai, baina hori, mendira joaten zirena gutxiago ziren, gauza berri asko zegoen artean egiteko, eta gauza berri horiei buruz idatzi ala, nik uste zeola hainbeste, bizipenak ere potenteagoa ziren, ez? Poloniarrenak esan dezagun, edo Alpetakoak, edo Bonington eta Scott eta guztiagoenak, orduan gutxiago egotean eta mamia edo beraien bizipenak eta beraien espedizioak eta hain potenteak izatean, nik uste horre berak ere jendea gehiago erakartzen zuela. Gaur egun, aktibidadeakola badaude noski potenteak eta badaude goi mailakoak, gero ja liburuak hoiei buruz ez dakite zenbateraino idazten diren, orduan nik uste garaiekin lotuta dijoan gauza bat ere badela, ez? Gehiago direla biografiak, berrarete egiten ari den, ezta, biografiak, datu iskutuak, edo askotan lehenengo planora iristen ez diren kontuak, ezta, eta batzutan horiek izaten dira interesantenak, ezta. Niri inoiz pasatu zait, badagola hor jorratzeko gai bat, beti izan dut, eta hasi naiz pixkat horrekin, ezta, nortzuk izan ziren bigarrenak. Bititze egiten da lehenengo ez. Mesner, ez dakiz, baina mendi horretara itxizien bigarrenak inork ez ditu ezagutzen. Eta beti agertzen dira pixka galtzaile gizan, ez da, galtzailearen persona ere gustatu izan zait beti. Zerrati dira galtzaileek edo... Eta horre ideia daukat horre zer jorratzeko, bigarrena nortzuk izan ziren pixkat ezagutzera emateko, ez da, igual Bernardete egiten ari dena edo... Uste hor, oinarri bat egon behar duela, eta normalian da historio polit bat, onkigarri bat, edo bizipen indartsu bat, edo zer kontatua aukitzea, ez? Eta garai batean igual zer kontatua gehiago zegoen, agian gaur egun baino, ez? Hori ere bada, ez? Baina liburu bat erakargarri egiteko, noski, gero dago norberaren eskua eta norberaren gaitasuna eta idazteko, baina bai oinarrian egon behar duela, non eta zuzun fikzioa idazten, baina idazten bali moduzu gertatutakoari buruz, gertatutakoak bai auki behar du baita ere indar pixka bat, ez? Eta gizuek, aspaldi honetan irakurri dozuen, erakarri zaizuen liburu, azken liburua, galdera? Ona. Interesante eruditzen zizue, posten naiz. Hor, mendi zaletasuna eta pixkat beste kontu asko saiatu naiz koktelera bat sartzen, ezta? Mendi zaletasunak, badu hor enborra, baina mendi zaletasunarekin batera gertatzen dira beste 1000 kontu, eta kontu horiek ere motxilan sartu behar dituzu, ezinbestez. Bueno, nik uste dut, mendi espedizioa da, bidei bat, baina espedizioan doa persona bat, gizaki bat. Eta gizaki horrek beste espedizio bat egiten du, bere baitan, bere barruan. Eta bidei hortan gertatzen zaizkion gauza guztiak, ez dira bakarrik apaintzeko bere bidaia, baizik eta bere barruan, bere baitan gauza gertatzen ari dira. Bere izaera aldatzen ari da, bere ikuspuntua aldatzen ari da. Eta niretzat hori da interesgarriena, eta nik hori bilatu nun Juanaren liburuan. Eta aurkitu zenun? Bai, zalantza barik, ez? Azken finean, ondo dinozu, espedizioak edo eskalada, edo igandeko paseoa, ibilbide bada, eta hor gauza gertatzen dira, ez? Nik uste dut gaur egun idazleak izanik oso komplikatua dela
aurrera ateratzea ideia horiek, mi harrituta utzi nauzu hartu duzun gaiarekin. Garbi dago gustos idatziko duzula. Bigarrenen historiak ez dira sekula santan goraipatuak izan, ez? Eta nire iruditzen zait ikuspuntu oso ona. Lehenengoaren abadakigu danak, ez? Baina ze historiak egon diren bigarren hoietan itzelak dira. Eta 8.000-koetan hasteko bigarrena handiena da. Izan da, eta Mesnarrek berak aitortu egiten du. Bigarrena kukuska izan dela, handiena, ez? Eta hauen bizitzan sakontzea eta erakustea zoragarria, ez? Eta, bueno, lehenengo izateak, nik uste dut hori modan pasatu inbiar dela. Nik galdera badaukat, ez dut oso ondo ulertzen, zaten nik ulertzen dut persona horren ibilbidea nolako izan dan, zailtasuna dauzkan eta bar, baina ez dut ikusten arrazoia egiteko espedizio bat mendi batera kondizio zailetan. Hau da, neguan. Zergatik egin behar da, neguan. Zergatik jarri bat zaio zailtasun bat. Zergatikan, ez da, disfrutatzeko. Nik uste, justu horregatik, lehena izateagatik. Gaur egun... Piskat pobrezia da, ez? Lehena izan behar da. Bueno, baina... Horrek ere mugitu zaitzak, ez da? Lehena izatea, askotan mendizale asko joaten dira eremu lan arraroetara, bia berri bat zabaltzeko, lehenengoak izateko, ez da? Bai. Ez gehi, beste zailtasun bak egitzea izango litzateke, ez da. Jende asko esaten du horrek ez daukala eurentzat, niretzat ere ez dauka, ez da, nire ere ez nintzateke joango. Baina, ze menditara joaten dira neguan, zein geratzen da, nangapar bat? Geratzen direnak, kabi. Eta, hain zuzen nik uste horietara egiten direla neguko espedizioak, ez? Oraindik ere, inork ez dituelako neguan igo, eta grina horrek lehena izateatik, ez? Neguan igo direnetara oso gutxi egiten dira neguko espedizioak, lehendik igota duenetara. Iruditzen zait, nire bat natorre, ez dela faktore o argumentu bat, sekulako merito dute, baldintza horietan eta gogortasun horretan eta igoerak egiteko, ez? Lehen ez gain alturak eta mendi horien zailtasunak dituen faktorez gain, neguan, gara gehiago, baina iruditzen zait faktore nagusia dala lehena izatea, gaur egun. Nik azte nintzaren, nik gaukinagoen dugu oso urte. Eta zarautzen egintzen lehenbiziko maratoia. Orduan, etzan ezagutzen maratoirik hemen, eta lehenbiziko maratoia zarautzen egintzen. Eta etorri zen, tipo bat, kaskar bat, beltza, ezer... nola esango nizuke, itxusia, eta maratoia egintzun oinotzik. Ez dakit, etzakoelako zapatilarik, edo ohituta zegoelako, bere oinak prestatuta zegoelako olako gauza egiteko. Ez zan izan lehena. Osea, ez dakit guain egingo litzateke, igual baten bat okurritzen zaio, baina egingo dut maratoia oinotzik, beste batek egin zuen. Eta nahi gabe, igual. Baina ez dakit, gaur egun nik uste gaudela mundu baten kompetibitatea eta burua atea behar hori eramaten gaituena gauza arraroak egiteko. Nik ezberdinko dituzke lehena izatearena bi plano ezberdinetan. Hau da, oso ondo idatzi zuen Simone Morok, urte batzuk editorial bat idatzi zuen. Esanez, lehena izatearen ondorioz noraino ailegatu gaintezken, ez? Eta berak esaten, ailegatuko da eguna, nun baten batek aldarrikatuko du Everestera igodan txuntxunik handiena lehenengoa izanik. Eta, hau da, lehenengo errena Everesten ailegatzen, lehenengo itxua heldu dana, lehenengo... tontunik handiena lehenengo ailegatzen. Horrek ez du zentzunik. Baina beste alde batetik egia da munduak eta gizartea mugitzen dela pausuak emonez.
Eta onaino llegatu bagara, aurrera egiteko pausu bat eman behar dugu. Eta hortan, baten bat lehena izan beharko da. Eta gehienetan, beste guztio pentsatuko du txoro dagoela tipua, edo eskasa dagoela, edo ez da biela ondo, ez? Eta hori gertatu zitzaion Mesnerri. Mesnerrek izan zituen oztoporik handienak ezien mendiko jendearen gandik, baizik eta psikologen gandik, medikuen gandik, eta barren gandik esanik, gizakia ezegola prestatuta garai haietan bizitzeko. Eta bea, pausu hori eman zuen, eta demostratu zuen, oxigeno suplementario barik igo zitekela. Eta altura horietan gizona neurri batzuekin, denboraz eta baldintza batzuetan, posible zuela anegotia. Eta horrek ekarri zuen gero, beste jaskeraren desarroioa, materialak, elikadurak eta hainbat gauza. Orduan, lehena izatearena, beti ni urrian eta nik ulertzen dut, ni bez dut ulertzen, oinotxik horrei apuntara zenbat denboratan, horiek ja dira, buru atara behar horietatik, baina lehena izatearena, nik uste dut hori dala erronka, gizasemeak daukan erronkarik haundinetako bat, ez? Ez dut sekulan aztuko. Felix Iñorrategiri egin zioten elkarrizketa bat. Ez da gizemendi igozuen 8.000-aren bat, nun baiten. Eta gazetaria nahi zuen titularra nahi zuen ala edo hola. Eta galdetzen dio holako bate, bueno, bai, baina zugura ikusi zinen da, han zer sentitu zenuen. Eta Felixek erantzun zion, beldurra, jesteko gogoa. Zeratik, banekin zer geratzen zitzaidan. Eta txuntituta gelditu zen. Erantzun ona eman zion, sakona. Bai, nik uste Felixek behin baino horietan esan izan zuen, gure gizarteak edo jendeak edo badaukala eroien beharra, ez? Eta beraiek ez zuten inondik inora, eta ez dute, gaur egun Albertok ere ez du bere burua eroitzat. Baina kazetari horre seguru asko nahi zuen eroitzat aurkeztu Felix, eta hortik igual bere titular hori ateratzeko grina, ez? Eroi bihurtu hoi ditugu, edo izan ditugu, edo mendizaleak, eta gure gizartearen zera bat hori da, ez? Mendizaleak eta orogar igual kirolariak esango nuke, ez? Goibaineko kirolariak. Niri askotan egin diate galdera hori sentitzen duzunan puntan zaudela, 8.200 metrotan edo. Eta erantzun simplea da, nekea. Nekea. Lehenengo hauza nekea. Gero bai, zoriontasun puntu bat, edo olako sensazio lisergiko moduko zeo zer, bai, baina batez ere gero jisteko gogoa. Disfrutatzen duzu gero bueltan, baina batez ere nekea eta jisteko gogoa, bai. Erantzuna oso ona. Hor, liburuak, edo zein kasutan, historia kontatzeko orduan, zer erakartzen gaitu, ez? Nigo handaukat, igual, mendiaren inguruan irakurri don, libururik, honena ez dakit, baino gehien erakarri nagoen izan da Touching the Voice, Tocando el Vacío. Yates eta Joe Simpson eta Simon Yates. Historia handetan gertatzen da, eta erakargarria, azken finean, ez mendiko jardueragatik, baizik eta historia hortan gizaseme bezala sortzen diren kezka, eta kezka sakona, zure sokakideari soka moztu behar diozu, eta ze pasatuko zaion, kasurik honenean ezin imaginatu salbatuko danik, ez? Lagunari soka mozten diozu da, bakizulako zure burua salbatzeko bestea hilein behar dela. Eta hori iruditzen zait, literaturan munduen gauzarik, gairik haundinetako bat. Eta gainera desarroilua da ikaragarria. Da filme bat edo novela bat, espetagola, eta gaina gertatu izan dana. Nik uste dut hori lehen aipatzen zenuen, ze liburu eta, liburu hau sartzat hartu dezakegu, bat urte ditu
nik izango ditu 15 urte baino gehiago, Gehiago. desente de gehiago, igual 20 urte, ez? Simon Yates, okerrez banago, Bilbon egon zan. 88an, uste dut, 88ko. 88an. Eta, bueno, horren hildotik ere, Gran Bretainian izan zen izkan bila, batez ere, kasetarien artean, Yatesen hor, sekulako epaiketa egin zioten publikoki, eta, danetatik zeukal historia hori, ez? Olakorik ez da berriro gertatu, liburutan, baina gertatu izan die, tamaina hortako abenturak edo situazioak. Ez que horixe, nik uste dut, harritu egiten nintzen alde batetik hori ez aipatzea. Izan ere, mendiko, literatura guztia, baina mendiarekin lotutako literatura, erakargarritasun puntu bat horrek ematen dio. Osa, holako liburu bat irakurtzea da, jatia baita ere, eta zaharra da, baina ez da zaharra. Eta horrekin lotuta, ez dakit beste historia batzuk egon dira oso bereziak, ez dakit ingles bat ere izan zen, Britaniar bat, bi hankak arrasteka jatxizen, ez dakit zenbat denboratan, heldu zen, Duke Scott. Olako historia gau da, pixka tragedia dagoen, edo Juanjo San Sebastianen bera, hori itzerezko tragedia da, han hil zenean apelianiz da bar, Iñaki de Olsaren liburuan da, itzerezko tragedia. Horrek nik uste bai ematen diola, literatura horri punto berezi bat. Beste batzu igual ematen ez diotena. Ez dakit, hori pentsatzen dunik. Igual badakizu hori istripoa pasatzen denean, eta begira geratzen gara, ze pasatu zaio horri edo. Daukagu, ez dakit nik nola deitu, holako zerbait. Nik uste, ala ere, lehen esaten duena, zer kontatua egon behar duen ustez bizipenen liburua kontatzen duzunean, zer kontatua, Juanjoren liburuan ikuste oso potentea dela gertatutakoa, Touching the Voice edo Tocando el Vacío liburuan ere oso potentea da kontatu beharrekoa, gero beraiek ere bete-betean asmatzen duten ikuste kontatzeko moduan, ez? Eta horregatik diren liburuak, ez? Netzako zitako la compra da beste maixulan bat, bizipena, historia bera oso indartsua dalako, oso gogorra ere bai, egia esan, baina gero Juanjok ere nire ustez bete-betean asmatzen du kontatzeko moduan, sentimentuetan, eta horregatik diren liburuak, ez? Nik uste idatzi diren honenetako batzuk. Bueno, nik uste dut, onaino nahiko, hau izan dadila hemendik aurrera elkartzeko hasiera, alde horretatik hemendik festivalean gogor aldun neurrian lan egiten ari gara, bakarrik ez zinemaren inguruan, baizik eta literaturaren inguruan esparru berriak eta zabaltzeko. Ez gara zientoka bildu behar, 10-15 lagunen artean solasaldia askoz arinago izaten baita, eta guk gure aldetik indarroiek egingo ditugu. Eskortu nahi nioke Jonrari gonbidapena, Ramoni ere etorri zana, zuei noski gurekin egoteagatik, eta olako ekimen gehiago seguru izango dituguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko da. Eskerrik asko.